hau final sortirenetan zailkatuta egongo litzateke jardunaldi baten falta, baina oraindik esan da bezala, minutu asko geratzen dira eta lanean jarraitu beharra dago. Kanpora eskuletza Benetek eta eskulet irukoa! Horain bai, azkin dira pizkanak aberotzen Eskaino Lorenak eta behin batik bat jaurtitzaien biak, eskuleta beritz alegia. Zein zaila den, eta gogorroni. Tagun bakarri barruko gizonak eta bizela mugitzen, eh? Bai, bai. Hiru baino ez ditu, Eskariolo. Doblas ere badago, baina ez du jokatuko. Alberto, eta Juan Alberto Espil, lehen goleku beretik. Ba, ikusi dugu zer egin duen, honek. Hogei eta amairukoa igoarazi du markagailura. Hogei eta amairu, markagailua, Benete, Kapora, Angulo dagoeneko kantxan da. Zigarren gizonaren lana burutzen du normalean, baina gaur zortzigarren, zortzigarren ikusuna gisa. Sandersek orkeinua egin, pintatu eta laugarren puntua sartu Jeffrey Sandersek. Oso ondo urduritasun barik argi baloia oion burua Buskoni jaso, Benetekin jokatu Estil bakarri dago, keinua egin posizio gokia, ojo! Oso! Hirugarrengo zazmatu du leku beretik, 6,5 barratik alegia. Bai, izarra bera da, horrein arte egin duen zazkiraketak balio dunak izan dira guztiz. Tauren laugarren irukoitza da, Beritz. Boaz minutu baino gutxiago atzen aldire erizteko, goita zi eta emberetzi markagailuan. Efez biltzen bere zonarekin lortu duena da, Tauren joko azkarra motentzea bai. Oia, motentzea guzti. Espil Berriro! Laugarreko zazmatu du! 6,5 marratik, 16. Puntua sartu, markatu 12. Biderketa gaizkin baitut. Bantxa, baina hortxe dabil, ia leku beretik sartu ditu lauak, eh? Egun hona, egun. Espizu oso solde ikusten da, bera. Baina, ematen dio problema, korain zonakako defensa honek. Hor jaurtitzeko parada du Espile. Jaun Andreok, Espile gaua da, zazpi aldiz saiatu da. Distantzia beretik, bost bider asmatu. 22-23, berandu iritsi da Sarika. Eta hortxe duzu, Juan Alberto Espilen. Turkiarrek konpondu nahi dutela zerbait, hor tapoia ikutu indu Espilek. Turkoglu, zintzilipatu dengizona. Baina berriro bigarren aukera, da beti holan, orain ez berriro presioan, zutezagun bai. Ondo irte dira, aukera dute orain, Espilek eta Beritzek, zen falta. Besoken, bigarren, Moski baztertu ezkero. Baina Moski dala mengo bizia, nik uste dute Arima, ekiponen Arima bera da. Bera mugitzetu nahi duen moduen, da gaurkoan ekipoa, kontuan izan, ba, zuke ipatu zu baita be, Turkoglu da. Atera titular moduen, horrek ez du jokatik zortzi puntuko aldea markagailuan, Angulo. Ojo! Kanpora, Espilek! Bai! Hirukoa, zeigarrena! Zer eskatu gehiago izan hori, eh? Bera, maska dabeiz ez txiklea, baina... Gauzak primeraren egin ditu, batipat, gizun honek, Juan Alberto Espilek. Zortzi aldiz jaurti du 6,5 marratik, eta zei aldiz asma... Zauk bere eskuetan dago gaur, zerbait ataratzea, orduen ez duela begiratu ere behar Baresek edo Makabiz egin du. Barruraino sartu da Juan Alberto Espil, 22. Lurrean ez zanda utzi du Zabitz. Juan Alberto Espilek, zanda bezala bere gau magikoa da, dudari gabe. Gora berazko izaten duen gizona da, eta bere egun hona duenean, horrela jokatzeko moduan da Argentinan. Guztiak atarako direla honekin, ez espiltzenen. Horretaz gain, Eskarilo kartu den erabakia zer duetzen zaizu. Bi atzerritarrak hau da, Beritz eta Benet, atzerritarrak ofizialki beraio bai dira, Espilek bat egin du Ruskonirekin, eta honek jokatea gauzatu, erdi alikupa izan da. Bueno, baina, bakarrik arpegi ikusizkietaukoek defentsa eginez, ikusten da erosotasunez eta lasaitasunez jokatzen ari dira. Hor, bartxe dago, beraz, haidin hortxe gaureko, neurketa galdutzate ematen du, eta Ruskonite gainetikoen egingizuna, alik eta putu gehien zarte izango da. 75 eta 43, 22 puntuko aldea dago markagailuan. Tauren alde dena den, zailkapena oraindik ez da olortuta. Baresen, emango den emaitzaren zai bai gauden. Gora ezagun, automatiko nahi duzu. Gora ezagun, atxeen aldean, Baresen 18 eta 20. Partiduri itxura emateko.
Espile. ¡Wow! ¡Venga, a ver! ¡Vamos a la copa así! Está aquí, Sanders y Emanuel se pasean. Ni usted, Sanders, el balón ya pasa, ni ikusi du esanez. Hori nire txatalda, eta hori agertu da Winters. Horlako hori ikusi diogu egiten, ez? Espile que badu pase bat. Hemen txe dago berriro. A ver, ikusi dut. Ikusten ondo, zelan egiten duen pasea. Bantza bai, intentzioarekin egin du pasea Espile. Berri hona jaso zuen atzo, izan ere Lolo Sainzek selekzioa ditu du Espainiako selekzioa alegia. Eta zurrumurrua dionez, opa! Espile berriro, alekupa egiten zaiatu da kasun eta Ruskoninekin ordez ba. Angulorekin, ertxa hortxe, aragoarren, jauzia, eta bigarren erdi alekupa hortxe. Erdi alekupa, bai, bezea. Ez da lagun, alekupa, ez du lagun, hainbesteko jauzia almen, ez da?